Abeltzatza industriala ez da eredu bat. Ez da, azken finean hori ba, ikusten ari gara negozio handi bat dela, irabazi ekonomikoak lehenesten dituena kontuan hartu gabe jarduera horrek ekartzen dituen eragin larriak, ez da, edo eragin negatiboak. Esate baterako pertsonengan, lurralde kohesioan, lehen sektorearen biziraupenean eta baita ingurumenaren ere. Eta bai edo dieta horren adibide garbila da. Ez dugu ahaztu behar, ez da, enpresa honek, ja, dagoeneko 19 zigor espediente hori ba, ja, bildu dituela, eta une honetan ez du hori ba, ezer ordaindu hori ba, pixkote egindako lege austengatik, ez da. Azken urteotan, ez da ba, hori ba, nitratoen kopurua bai lurpeko uretan, bai hori ba, hango herritarrek ez da, erakusten duten uretan, ez da ba, nitratoen kopurua izugarri altua da. Bai Villafrancan eta bai Marsillan. Nafarroko administrazioa, Nafarroko gobernua badaki hor zer gertatzen ari da, baina nolabait hori ardurak edo ikartzeko ardura ez da, ba, hartu beharrean hori ba Konfederazioa Hidrologikoa del Ebro hori pasatzen dio hori ba ardura eta bueno haien artean ez bata eta ez bestea pues ez dute hori ba deus egiten horrekin. Bere astapenetan, ez da ba, hori ba, pixko de, baimena eskatu zuen 350 behiei ura eramateko, baina hortik aurrera, ez da ba, behien kopurua, ez da ba, hori ba, igoala, nolabait eskatu bueno, behar zuen ura hartu du, ez da ba, pixko horren berri eman gabe, ez da ba, administrazioari. Beitegi hau ez da beitegi hutsa, ez da, ba, azken finean hortikan sortzen diren hondakinekin ez da ba, biogasa hori ba, sortzen dute. Orduan nolabait toki berea bi jarduera ekonomiko diferente ditugu. Alde batetikan esnearen produkzioa eta ba, bestetikan biogasarena. Eta uste dugu hori ba pizko ziurrenik ez da ba, bigarren jarduera honek ez da ba, pues, etekin politak ematen dizkiola enpresari. Biogasa egiteko ez da ba, alde batetikan hori ba beitegi sortutako hondakin organikoak erabiltzen ditu, baina ez hori bakarrik, ez da ba, toki askotatik, ez da ba, kilometro oso urrun dauden hori ba tokitatikan, ba hondakin industrial organikoak ekartzen ditu, izan daitezke loiak, izan daitezke iltegietako hori ba, materiala. Eta baita ere, ez da, eta hau salagarria da, hori ba, Iruñerriko mankomunitateko ba, bosgarren edukiontzean, ez da, ba, hori ba, biltzen den hori ba, pixkoatu ba, material organiko hori, azken jendea, osain beste mimos, ez da, ba, hori ba, zailkatzen, ez da, ba, hori ba, duen hori ba, ondakin organiko hori, azkenian bukatzen da, hori ba, kaparraso bezalako hori ba, toki batean. Dana hori tratatu ondoren, ba, metanoa ateratzen da, eta gero beste aldetikan digestatua. Digestatua solidoa edo likido, eta hori da berriz ere hori ba, pues, enpresak lurrera hori ba, botatzen duena. Horre zer dakar? Pues, hori ba, berriz ere, hori ba, pixko lurraren hori ba, pobretzea, lurra hori ba, nitratoz hori ba, itotzea, eta gero lurpekoa ikuiferoak ez da ba, kutsatzea. Informazio guzti hau ez da gaur goizean erregistratu dugu Nafarroako Parlamentuan. Gure helburua da alderdi politikoa jakin dezatela zer gertatzen ari den, ez da ba, benetan bai edo dietan, hortarako hori ba, dagoen informazio guztia ez da ba, hori ba, izan dezatela, eta informazio hori hartuta ez da egin dezatela bere lana. Hau da, dauden zalantzak ez da ba, argitu, nolabait administrazioaren hori ba kontrola egin dezatela, eta batez ere hori ba da ikusita abeltzantza industrialak ez da ba, Nafarroako eredu moduan Nafarroako
edo Nafarroari ez diola inungo onik ekartzen, neurriak harditzala, ez da hori ba esplotazioa erraldoi hauek bertan bera usteko.